buruz aritu zen hizketan Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen bozera maila lehendakariarekin pasaren ostiralean Ajurenean egin zuen elkarrizketa edo solasaldi horretan. Gorrotxategi Andrea, ongi etorri Euskal Telebistara. Eskerrik asko. Duintasunez egitasmo hori beraz, esan zen diguten 19 puntu dakartzela zuen egitasmoak, zuen proposamena, baina zuk indarra bereziki non jarriko zenukete? Indarra, guk hau duintasunez jarri diogu izena izuzen ere, adierazteko bizitza modu duin batean eraman izateko, neurriak hartu behar direlako ez bakarrik arazo sanitarioari aurre egiteko, baizik eta horrek dakartzen kalte edo ondorio sozial eta psikologikoi laguntza mateko, eta ekonomikoi laguntza mateko. Orduan, duintasunez bizializateko egoera hau zeinean murrizte asko ikusiko ditugun gure bizitza normalean, hainbat neurri hartu behar dira, eta neurri horiek guk antolatu ditugu 3 ardatz nagusitan. Gure gobernu programan egin genuen bezala, guk ardatze berdea, morea eta gorria ikusten ditugu, berdea izango litzateke alde ekologikoa, gorria alde sozioekonomikoa eta morea zaintzena. Eta orduan ikuspegi bakoitza horretatik 3 ardatz nagusi horiek kontuan hartuta, bakoitzari eransten diozkiegu hainbat puntu esaten nuen bezala, neurri murriztaile osasunari begirakoak baina horrekin batera beste neurri ekonomiko-sozial batzuk hartu alizateko. Ardaz more horretan, ez? Osasuna, zaintza, hezkuntzare egon liteke, pentsatzen dut, ez? Horre, sektore publikoa handitzea, gizarte zerbitzu publikoak orokorrean handitzea, hori da errezeta nagusia zuen ustez? Horietako bat, printzipala bintzet zerbitzu publikoa gainera, bigarren olatuan gaude, lehenengo olatuak erakutsi diku zer gertatzen ari dan, eta nik uste dut hortatik ataragen duen ikasketarik nagusinetako bat izan zala zerbitzu publikoak babestu, indartu, egin behar zirela eta horiek zirela gainera guri duintasunez bizializateko baliabideak eskaintzen zizkiguten horiek. Beraz, zerbitzu publikoak noski indartzea, blindatzea, gogortzea eta aratago eta areagotzea bere posibilidadea izan litzateke gure proposamenetako. Beste puntuetako bat, 19 neurri hauek irakurtzen hasita indarkeria matxista jasan duten emakumeengan ere jartzen duzue arreta, mugikortasuna mugatua, neurri baten mugatua dagoen honetan, ze arazo dauzkate emakume hauek? Emakume hauek bi arazo dauzkate, alde batetik, etxean emakumezkoak eta baitare umeak, txikiak, etxe batean bizi baldin badira eta pertsona bortiz bat baldin badago etxe horretan, pareta barruan, ez da etxe barruan egotea konbebitzen eta ezin irtetze horretan, horrek badakigu areagotu egiten duela ahultasuna eta zaurgarritasuna pertsona hauena. Dana dala ikusi dugu bere gero bestalde bat ere badauka horrek, eta da kontrola areagotu egiten duela bortizkeria erabiltzen duen pertsona horrek. Etxe barruan, euki ezkero bere menpean euki nahi dituen pertsona horiek kontrola areagotu egiten dela. Eta gero kontrol hori egikaritzeko posibilidadea murrizten danean, oda kalera irtetzen danean, edo orduan ondorioak gogorragoak izaten direla. Eta zuen susmoa zein da, emakume hauek izango dituztela, behar duten laguntza hori eskatolako egoera batean, zertan aldatu behar da kudeaketa zentzu honetan? Emakume hauek eskaini behar zaizkie, beti balibide ekonomikoak eskatzen dituzten neurriak dira, etxeak behar dituzte euki aseguratzeko olako bertizkeri kasu bat gertatzen baldin bada izango dutela nun egon, nun bizi, hori da nagusinetako bat. Beste puntu bat etxegabetzena da, etxegabet debekatu egin dituzue egoera honetan, ez ditezela gertatu. Ulertua genuen alarma egoera batean, legez ezin zela etxegabetzerik egin. Orduan, zalantza da, egiten ari ote diren zuen ustez etxegabetzeak, gertatzen ari ote diren ala ez, nahiz eta alarma egoera batean gauden. Hoxe gertatzen ari direla, etxegabetzeak, eta gainera aste hauetan egon izan dira mugimenduak eta manifestazioak babesteko hainbat pertsona, herri diferentetan etxegabetuak izaten ari direnak, egiten ari da, Eta horren zer egingo duzu, ez eskatzen duzu orduan? Debekatu. Ezin da, horreglako egoera batean ezin da inor etxegabe utzi. Alternatiba habitazionalik gabe. Inoiz ezingo litzateke hori egin, baina horrelako egoera batean gutxiago oraindik. Hau da, nola idaren markoa, ez da, gutxi gora bera, neurri proposatzen dituzu, batzuk aipatu ditugu oso modu orokorrean, baina lehendakari gau entzun da, Urkullu lehendakari, ze santzizun zuri?
Bueno, lehendakariarekin ez genituen neurri bakoitzari, ez genituen neurri guztiak irakurri. Gure elkarrizketa formala eta atsegina izan zen, eta printzipioz berak erakutsi zuen bere asmoa onartzeko proposamenak edo kontuan hartzeko proposamenak. Talan, baindik esan nion gauzetako bat izan zen, proposamen horien artean, beharrezkoa zela mahai bat eratzea, parte hartu alizateko eta guztien artean, agente sozial, politiko, sindikal, akademiko guztien artean mahai bat osatzea, aurrikusteko zeintzuk diren neurriak hartu beharko liatekenak ez bakarrik osasunaren alde, baizik eta esaten nuen hori ekonomiko eta sozialak kaltei aurre egiteko, olako mai plural bat anitza behar dela guztien artean ikusteko zer egin behar dan, eta guztien artean ez bakarrik aurre ikusteko beharrak baizik eta proposatzeko soluzioak edo bideak. Hortan, lehendakariak esaten zidan, hainbat foro dauzkala eratuta parte hartzerako sektore diferentekin, eta baindik esan nion, egia dela formalki eratu dituela hainbat leku, hainbat mai, baina formalki baino ez dutela funtzionatzen eta benetan ez dagoela permeabilidaderik gobernu ekintzan beste batzuk esaten dutenarekiko. Eta hori pixka zabaldu egin beharko litzatekela eta posibilitatu egin beharko lukela benetan permeable izatea gobernua, esaten sindikatuek, mugimendu sozialek, akademikoek, jende jakitunek daukatena esateko. Beraz, lehendakariak eredu bat daukaz, bestea proposatzen duzue, edo zen kasutan alderdi politikoen artean badirudi lehendakariak 4 hilabetean behin egingo duela dei hau, ajurianera joateko dei hau, honi buruz hitz egiteko, ez? 4 hilabetean behin nahikoa da, edo nola artikulatu behar da beste lau? Hombre, 4 hilabetean behin, ordu erdiko bisita bat egitea ajurianean, pertsona bin arteko elkarrizketa bat, oso elkarrizketa izan daiteke, emankorra izan daiteke zentzu batean, baina ez gauza konkretuak erabakitzeko horretan. Orduan, ez da nahikoan nik aipatzen dudan zentzu horretan, parte hartzarena eta implikatzearena guztion artean zerbait egitearen alde horretatik, eta hartuko diren neurriak behar bezala egoerak konkretu honetan legitimatzeko modua ez da. Hala ere zuek ados zaudete, nolabait ere, babes sozialerako neurri gehiago eskatu dituzu, ez? Baina aldi berean, irudipena daukat, jaurlaritzak ezarri dituen neurriekiko eta haien gradazioarekiko, nola joan diren gogortzen neurriak zentzuretan, nahiko ados agertu zaretela. Ados zaudete, jaurlaritzak daraman bide honekin? Nik hori ere bai, lehendakariari argi esan nion. Guk osasun irizpidetan eta osasun autoridadeek eskatzen dituzten neurrien kontra inoiz ez dugu egingo. Nik badakit oso nekeza dala, erabakitzea, olako erabakiak hartzea, oso nekeza da jakitea zein dan neurri zuzena pandemia honi aurre egiteko, ez da erreza, baina hori kontuan hartuta ez dugu, eta gainera esan nion, baita ere, gu ez gara Vox edo PPek erakusten duten oposizioa kongresuan, gu beste modu bateko oposizioa egiten dugu Euskal Parlamentuan, gu gure oposizioa konstruktiboa nahi du izan, propositiboa nahi du izan. Orduan, osasun autoridadeek esaten duten irizpiden arabera hartzen diren neurri murriztaileak, naiz eta pertsonalki gogoko ez izan, baina onartu behar ditugu beharrezko bezala. Eta horren kontra ez dugu inoiz egingo. Egongo dira, hobeto edo okerrago asmatuko dute. Hori ez dakigu, inok ez daki, baina horren kontra ez dugu egingo badakigulako horren asmoa dala beti ere osasuna babestea. Beraz, guk horren kontra ez dugu inoiz egingo. Esaten dizut, ondo asmatuta baldin badaude edo ezain ondo asmatuta baldin badaude. Guk egingo duguna indarra, hori ere lehendakariari esan nion, izango da horrekin batera, neurri murriztaile horiekin batera osasunari begira hartzen direnai batera, ze inguruko beste neurri batzuk hartzen diren pixka bate duintasunez bizializateko. Horri buruz hain zuzen ere, hitz egin dezakegu, asteburuan izan diren protesta hori begira jarrita, ostalaritzako kideek eta negozio jabeek eta langile egin dituzten protesta horiek, zuk esan duzu, ostalaritza itxi bai, baina duintasunez, ez? Hori da. Duintasunaren marra gorri hori, non dago? Non dago, babitu, orain Eusko Jaurlaritzak esan du 25 milioi sartuko dituela. 25 milioi horien anuntzioa gertatu da pixkat berandu.
Lehenengo neurri hartzen da, gero protestak egiten dira, eta handik pixka batera neurriak aipatzen dira. Orduan alde batetik, esan daiteke ez dagoela aurrikusitaz, hori aurrikusi beharreko zerbait izango izateke, hau da, ostalaritza isten baldin bada egoera honetan, diru laguntza zuzena eskaini beharko zaie. Baina dekretuan onartzen den momentu berean, izan beharko litzateke ja neurri ekonomikoak hartzen den momentu hori. Orduan, pixka berandu dator, beti atzetik moduan dator erabaki hori, eta edozein kasotori ez da asko, 25 milioi ez da nahikoa ostalaritzak pairatuko duen kalteari aurre egiteko, eta horrekin batera beste neurri batzuk ere hartu beharko liateke. Eusko Jaurlaritzak esan du mikrokredituak eta zabaltzeko, ez dut uste benetan orain momentu honetan ostalaritzak daukan egoera horretan zorpetzea izango danik neurririk hoberena. Eta badaude beste neurri batzuk, eta gainera udaletxe batzutan egiten ari da, errenterian adibidez, ari dira horrelako neurriak zabaltzen. Zergak adibidez ordaintzeko orduan edo aplazatu, edo ez ordaindu behar izatea, edo alokairuak ere horretan ere epeak zabaltzea ordaintzeko, edo ez ordaindu behar izatea, edo subentzionatzea, beste modu bateko... Alokairu buruz hitz egin nahiko nuke izan ere, zer egin behar alokairuekin? Legez mugatu behar dira alokairuak zure ustez? Bai, merkatuak behar bezala funtzionatzen ez duenean, eta merkatuak horrelako onartezinezko ondorio ekonomikoak ekartzen dituztenean, horretarako dago botere publikoa eskusartzeko eta merkatua bere lekuan usteko. Izurrite garaian bakarrik, ala orokorrean mugatu behar dira alokairuak? Beti. Eta hori beste Europako hainbat herrialdetan horrela gertatzen da. Eta guk badakigu Espainiako merkatu inmobiliarioak ez duela. Berez ez du ondo funtzionatzen. Etxebizitzen prezioa erosteko orduan, eta orain ere alokatzeko orduan, horrek, hori ez da gauza natural bat, hori da ondorio bat sistema lurraren kudeaketa eta etxebizitzaren eta politika etxebizitza politika ezaren ondorio bata. Beraz, merkatuari utzi zaio libreke funtzionatzen, hortan sartu dira indar ekonomiko batzuk, merkatua estanda egin izan diotenak, eta ondorio horriei aurre egiteko eta muga jartzeko botere publikoa da bakarra egin dezakena. Nola? Adibidez, alokairuen prezioak mugatuz. Nora goaz, Gorrotxategi Andrea zure ustez, etxealdi berri batera goaz, etxeko konfinamendua iritsiko zaigu berrez ere, zeitxura hartzen diozuzuk egoerari? Bitu, hori ere galdetu nion, nik badakit gobernuaren asmoa dal hori alik eta beranduen heltzea eta posible baldin bada ez hartzea. Azken neurri izatea. Azken neurri izatea eta posible izango... Eta adostu dezu horrekin? Nik beti irizpidea izan behar du autoridade sanitarioek esaten dutena. Nik asko entzuten ari naiz alde horretatik osasun... arlo horretatik esaten beharrezkoa izango dela azken etxean konfinatzea. Eta hori horrela baldin bada horrela izan beharko du. Zuk uste duzu Urkullu lehendakariak ekonomiari gehiegi begiratzen diola? Nik uste dut talka hori osasun eskubidea eta osasuna eta ekonomiaren arteko hori talka hori ez dela erreala. Orduan bateratu egin behar dira eta ezin zaio bati begira eta besteari bizkarreman. Eta bitarran kalean protestak ere ikusten ari gara, ez? Nolabait ere ezinego bat badago, edo behintzat talde batzuk erakusten dute euren ezinegona, eta azte honetan istiluak ikusi ditugu. Ze arrazoi bilatzen duzu? Zergatik uste duzu gertatzen direla istilu horiek? Bueno, azkenean gure askatasuna mugatzen ari da. Eta jende askori gertatzen zaio oso nekez hartzen duela askatasuna mugatzea. Danok orokorrean. Baina erantzunkizun pixka batekin jokatzen baldin badezu, niri eta gainori ere lehendakari esan nion, asko kostatzen ari zait, hauxe. Hau, temporada niretzat oso gogorra izaten ari da arlo pertsonalean. Oso gaizki daramat gertatzen ari zaigun guzti hau. Baina, nik badakit beharrezkoa dela, horrela egin behar dela, orduan onartu beharra daukat. Gertatzen da,
batzuk ez dutela erantzunkizun hori bere gaine jarrita, eta orduan protesta bortitza egiten dute, baina kontuan hartu behar da baita ere autokritika pixka bat ere egin behar da, eta hori horrela gertatzen baldin badauda, pertsonak berez bere erantzunkizun puntu hori ekartzen ez badute, askatasuna mugatzen zaion momentuan, agian izan daiteke gauzak ez direlako ondo esplikatzen. Eta ez dagoelako parte hartze, informazio nahiko, ondorio txarrak ekiditzeko neurri nahikoak hartzen ez direlako, orduan sensazio hori ere kalean dago, eta sensazio hori ez da gainera artifiziala, erreala da. Erantzuten dio egoera erreal bati. Ez daukagu informazio nahikorik, ez daukagu parte hartzen nahikorik, eta ez daukagu neurri nahikorik ondorio txarrei aurre egin. Baina hori Euskal Herrian bakarrik gertatzen da, ala orokorrean gertatzen ari da? Orokorrean eta Euskadin bereziki. Bereziki? Kasu honetan Euskadin garelako, Euskadi begira gertatzen ari da. Isilio horretan esaterako, ez? Amurrion, Santiago Abascalen gurasoen, amaren eta arrebaren negozioa erasotu dute, eta hor bozento taldeko egunkaria batek dio, nahikoa deigarria den leharra urren, eta aregatik galditu nahi dizut, Euskal Alderdi guztiek, Podemosek izan ezik, ala dio, gaitzetxe dute Amurrioko erasoa. Zer iritzea gazuzu horren inguruan? Leharra urra deigarria da gutxien. Bai, guk beti gaitzestu izan ditugu. Aurreko astean gure Gasteizko sedean ere egin zituzten pintadak. Nahitu esan guk ere jasan izan ditugu 3 egun. Abascal baino leno jaso izan ditugu horrelako pintadak. Eta beti gaitzestu izan dugu horrelako jokabide bortitzak. Ez daukate inolako esplikaziorik. Onartezinak dira goiti bera. Aurrekontu buruz ere itzegin nahi nuke, abenduaren erdirako esan zegoen Azpiazu sailburua dagoeneko prest izango zituela aurkezteko nola baitere eta otsailaren baitan buelta horretan onartu nahi zituztela. Eta hain zuzen be, Azpiazu sailburua galdera bat utzi dizuzuri, Gorrotxategi Andrea, aurrekontuen ingura. Entzun dezagun Azpiazu sailburua. Zuk esan zulen, hasi bagara ja aurrekontuak hitz egiten talde guztiarekin, ez? Nik Miren Gorrotxategi izango nuke, ni prest nagoela hitz egiteko berarekin eta beste taldeakin ere, eta bera ere prest badago hitz egiteko eta akordio batera iristeko. Noski hitz egiteko beti prest. Akordiotera iristeko beti prest, baina akordioak beti heltzen dira gauza konkretuekin lotuta. Kasu honetan, nik uste dut aurrekontuei buruz hitz egiten dugunean, hor bi ardatz nagusi dago zeintzuek begiratu egin behar zaien eta kontuan hartu behar diren. Alde betitek dago gasto publikoa noraino eramaten dugun, eta hori egin ahal izateko norarte zorpetzeko asmoa daukagun, hori izango da elementu importantenetako bat, eta bestea da sistema fiskala. Eta ze punturaino ere nahi dugun sistema fiskal progresibo bat eratu. Hori dalako, gero, gastu publiko egin ahal izateko elementu nahitaezko bat. Bi ardatz horien inguruan, eta beste eduki batzuen inguruan adostasuna baldin badago, akordio baldin badago, noski alde izango gaituela. Ikuste du zorpetzarena egintzat ematen dela, ikusi beharko duzen horretan zukondo diozun bezala, eta sistema fiskalarena, Espainiako gobernuak aurkeztu dituen aurrekontuetan badaude aldaketak, baina hemen Azpiazu sailburuak esan zegun momentu honetan oraindik ere eztabaidarako gune bat zabaldu hartzela horretan erabakiak hartu aurretik. Noiz uste duzuzuk etorriko dela sistema fiskalaren berrikusketa bat Euskal Autonomia Erkidegoan eta 3 aldundi horien baitan? Nik uste dut oso berandu datorrela, hori eztabaida hori, guk gaur bertan plazaratuko dugu gure proposamena. Egin dugu, badaukagu proposamen bat, 3 lurralde historikoetan presentatzeko asmoa daukaguna. Ez guzu, lerraburu nagusia zein den, non, zertan aldatu hor da sistema fiskala? Progresiboagoa egin behar da. Badaude, errenta batzuei gutxiago kobratu behar zaiena, eta beste batzuei gehiago kobratu behar zaiena. Batez ere, hortan dago koska. Eta nun dago muga, zenbat diru irabazi behar da, diru gehiago zer gehiago kobratzen, ordaintzen, zer gehiago ordaintzen hasteko? Bitu, gaur bertan, egingo dugu, prentsaurreko bat emango dugu parlamentuan, 11:30, eta bertan agertuko dugu zindan gure proposamen konkretua. 11:30 orduan adiongo gara. Edozein kasutan, eta Azpiazu sailburuaren galderara etorrita. Nik uste dut 2. mailako irakurketa bat badagoela, galdera ikur bat nagusia badagoelako, zer egingote duen Elkarrekin Podemosek aurtengo aurrekontuen negoziaketan ikusirik aurreko legaldiko azkenengo urte horretan
honetan, Lander Martinezen taldearen eta Lander Martinezen gidaritzarekin taldeak, nola baitere, abstentziora jo zuela, ezta? Orduan, hor ate hori oraindik ere zabalik dago, erabat itxita dago. Ez dago ez zabalik ez itxita, esaten dizut, edukiaren araberakoa izango da. Gu beti negoziatzeko prest, akordiotora iristeko prest, baina beti gauza konkretuen arabera. Eta bukatzeko, Biden eta Trump eta Biden, galdetu nahi nizuke, Trump ez izate hutsa, Ameriketako Estatu Batuetako presidente ez izate hutsa, hori ja dagoeneko albiste hona ote den, eta horrekin gelditu behar ote dugun, ala beste irakurketaren bat egin beharko ote genukeen. Hori, zuk esaten zuela, hori ja gauza hon bata, eta horregatik pozik gaude. Orain, hori eta ikustean gainea, Biden presidente izango dela, igual ez dare gure favoritoa izango litzatekena hasiera-hasieratik. Baina berarekin batera, adibidez, Kamala Harris joango da presidente orde, eta hori ere emakumezko arrazio nola esaten da, raziala. Bai, jatorri jamaikarra eta indiarra dituela. Hori da, nieto esan, badala perfil pertsonal bat oso berezia, oso ezoikoa dana horrelako postu batean, hori berri ona da berez. Bi horiek berri onak dira berez. Orain ikusiko dugu zertan datzan Bidenen agintaldia, hainbat gauzata, egia da Trumpen esagerazioak bere histrionismo horrek ekarri duela aukera, hainbat gai importante direnak mai gainean jartzeko, eta igual beste modu batean iskutuan gelditzen zirenak. Eta horregatik horiei, eztabaida horiek nola sustatu indiren publikoki, Bidenek ere erantzuna barko die nolabait, eta guk edo Amerikarrek bintzeta aukera izango dute ikusteko nola erantzuten duen gauza horien artean. Osasun sistema publiko baten aurrean, eta horrelako gai importanten aurrean. Ikusiko dugu zer egiten duen gero. Osasun sistema publikoa, klimaren krisia, gai arrazialak, jakina, migrazioa, gauza asko mai gainean. Hori da. Aldaketa nahi duen batek, eta zentzoretan Podemos zuen alderdia aldaketa horren aldekoa dela ulertzen dut. Ze espero lezake establishmentean hain sartuta dagoen, eta maian esate genuen lehen ere, establishmentaren hain parte izan den Joe Biden baten aldetik. Benetan itxaropensu egon daitezke aldaketa horren nahi dutenek? Ez ginateke oso itxaropentsu egon behar, bestela horrek suponitzen dolako utz egiten dezula egiten eta ez dezula behar bezala kontrolatzen. Nik uste dut Bidenek badaukala ibilbidea ez fidatzeko, ez lasaitzeko, ez egiten usteko besterik gabe eta oso gainean egon beharko dela. Esaten nuen bezala, guztionek Trumpen garaiak dakarren alde honetako bata, mai gainean jarri izatea horrelako importanteak diren gaiak, eta motelago edo moderatuago aritzen dan neoliberal bat, ari baldin bada gobernuan agian iskutuan gelditzen direnak eta askotan erreflexionatzeko aukerarik ere eskaintzen ez dutenak. Trumpen garaiak ekarri du gauza hon bat, eta da hori gauza guzti horiek mai gainean jartzea. Eta Bidenek orduan, niko espero dut, iritzi publikoaren begia gainean eukitzea, gai guztien horren gainean. Ikusiko du orain mai gainean jarreta, zer erantzun ematen dion Joe Biden, saiesteko ere, egia da, zaila izango duelako. Bukatzen joateko Gorrotxatik Andrea biharre memoriaren eguna, eta haintzan ezen arro Gogora Institutuaren zuzendari izango da gurean arentzat galdera bat uztaneko genuke, bihar berari egiteko. Bai, galdetuko nioke, emakunderi buruz asko hitz egin da, emakunde lehendakaritzatik atara dalako, eta ze irutu izan zaikun, eta horrelako gauzak. Ez du gorren beste hitz egin Gogorari buruz. Hori galdetuko nioke, nola ikusten duen aldaketa hori lehendakaritzatik atara izatea Gogora. Laxe ingo dugu galdera beraz, bihar, haintzan ezen arrori Gogora Institutuaren zuzendareri. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen bozera maila Gasteizko ganberan estimatu dago Euskal Telebistara etorri izana, eta nahi duzun arte, ondo segi. Eskerrik asko.